Kaixo, Xabi. Kaixo, atzaldean. Zemur. Ondo esan beharko. Aizu, mila esker etortzeagatik benetan. Zuri, gonbidapenagatik. Xabi, antiguakoa zera, ez? Bai? Bai, Donostiakoa antiguakoa. Antiguotarra. Eta informatika ikasi zenuen, ez? Hoxe da, bai. Zergatik. Zergatik? Bueno, pues egia esan ez dakit oso ondo zergatik. Ze arrazoia da, garai hartan ez zegoen aukera hundirik Donostian ikasteko eta kanpora joateko ere etxean ez gimiltzan hain ondo diruz, beraz Donostian egiten zen zerbait aukeratu behar nuen eta ez dakit, informatika aukeratu nuen oso ondo jakin gabe zer zen, egia esateko. Jakingo zenun ordenagailuekin edo olako zerbait zela, ez? Hori bai, olako zerbait zela bai. Garai hartan cerebros elektronikos eta olako hitzak erabiltzen ziren esateko ordenagailuak. Eta bai, baina askoz gehiago ez nekien. Eta ordenagailu bat zer zen ere oso ondo ez nekien. Nun zeu fakultatea zogoagan edo nun? Etzan fakultatea, artean, deitzen zan, informatika zentro edo informatika eskola edo lako zerbait, eta eraikinik ez zuen, beraz geunden hemen perito eskolan, Amaran. Amaran, zegoen planta bat, solairu bat, informatika eskolari eskainia, eta horre egin genituen ikasketak. Graduan, garaiagetan, kalegan, zer deskubritu zenuen edo zer erakutsi zizun informatikak. Bueno, ez dakit zer deskubritu nuen, ez dakit zer ez nuen deskubritu, esango dizut, eta hori polita da. Eta da, guk karrera bukatu genuen, 5 urtea bukatu genituen, bukatu genuenerako lizentziatura zen, orduan lortu genuen lizentziatura izatea, baina ez genuen ukitu ordenagailu bat 5 urte horietan, eskola horretan. Ez zegoen ordenagailurik eskola horretan. Osea, hori bai izan zela deskubrimendua. Osea, 5 urtetan ordenagailua ikutu gabe. Eta tituluarekin atera ginen. Ze ondo, ez? Hola bai, egin genezake gau egun karrera bat, ez? Hori da. Bai. Programak egiten genituen, informatikako programak, eta bidaltzen genituen Madrila, prozesatzera. Madrilen zegoen ordenagailu batera eramaten zituzten, eta gero etortzen zitzaizkigun emaitzak, handik hilabetera edo. Eta zure etxean, jake ordenagailu eta aireala, zure etxean noiz sartu zen ordenagailu bat. Nire etxean ordenagailu bat... Igual ez zeago batuko, naiz oso ondo gogoratzen, baina izango zen 80ko hamarkadaren... 80ko hamarkadan izango zen. Bai, kakit, nolako zerbait. Eta ni bukatu nuen karrera 79an. Orduan... Xabi, karrera bukatu, baina mastera etorriko zen, ez? Garai hartan masterrik ustetet zegoela. Nik gero egin nuen doktoregoa. Bai, baina egin nuen handik urte batzutara. Osea, egon nintzen nolabait 5 urte edo pixka bat informatika alde batera utzita. Eta euskara irakasle ibil nintzen. Eta gero berriz bueltatu nintzen fakultatera, eta orduan hasi nintzen doktoregoa egiten, 85ean edo. Zergatik erabakitzen nuen doktoregoa egitea? Bueno,
aukera bat ikusi nuelako ordenagailuak eta informatika eta euskara nolabait uztartzeko. Orduan ikusi nuen hor bazegoela bide bat lan egiteko eta ikerketa egiteko, eta nolabait gustatzen zitzaizkidan bi mundu horiek elkartzen zituena. Euskara alde batetik hizkuntza eta bestetik informatika. Es que no todo hay buruz idea, pero me lo veo. Galdera ingo dizut, zuk hitza aipatu hauetuk eta zer da zuzen. Zer den xuxen? Bai, Bueno, xuxenek ez du zer ikusirik nire doktoregoarekin, ez, baina bai nire ikerketa lanarekin isataldearen barruan. bai, Eta hori da nolabait, hasi ginenean euskararen tratamendu konputazionala edo nolabait aztertzen, konturatu ginen euskara hizkuntza eranskari bat izatean, nolabait analisi morfologikoak edo zeukan garrantzia. Eta bestaldetik, garai hortan ja konturatzen ginen, idazteko eta oso tresna beharrezkoa zela zuzentzaile ortografiko bat. Eta nolabait analisi morfologikoa zen zuzentzaile ortografikoaren oinarria. Eta orduan hortik hasi ginen lanean, eta xuxen izan zen pixka bat isataldeak eman zuen lehenengo produktu ezaguna edo gizarteratu genuen lehenengo ikerketatik zetorren lehenengo lana. behar ditugu euskara itzultzaileak. Bai, nik uste behar direla, eta gainera, hizkuntza anitzeko gizarte batean bizi gara, eta nik uste itzultzaile automatikoek lan handia egiten dutela, eta gainera beharra badagoela. Eta gainera azkeneko urtetan jendea konturatu da zer nolako aurrerapena egon den itzultzaile horietan, eta gaur egun jende guztiak erabiltzen ditu, argi dago. Zer eman dizu isataldeak? Isataldeak, eman dit, dena unibertsitatean dena, hor egin dudalako nire lan guztia, ikerketari dagokionez, isataldean egin dute lana, eta eman dizkit lagun asko ere, eta lehen esan dizudan bezala, nik nahi nuen bidea egiteko aukera guztiak. Bueno, doktoregoa hau pixka bat zentzilik utzi dugu bueltatuko gara doktoregoa, eta ni jakin nahi dut behin tesia aurkeztuta eta onartuta nola sentitu zinen goatzezea. Bai, nik gogoratzen naiz, poz handia eman zidala, halako lan bat, nik gogoratzen naiz, irakasleen bilen, orduan ez da 2 urtetan egiten duzun lan bat, orain tesia pixka bat laburtu dira, baina garai hartan, nik gogoratzen naiz, 7 edo 8 urte eman nituen hori egiten. Irakasle izateaz gain egiten nuen hori, gainera nik egin nuen tesia zuzendaria ez neukan hemen. Neukan Toulouseen, Occitanian, Frantzian. Eta orduan noizik eta behin Toulousera joaten nintzen, han neukan zuzendaria, harekin hitz egiten nuen, pasatzen ditun bolada batzukan. Orduan gero lan hori eginda gero, kriston satisfazioa ematen dizu, klaro. Unibertsitateaz gain badakit mila kontutaz egin dezakegula unibertsitateko esparrua, baina nekotik entzun edakaz argazki laritza ere gustukoa dezula, Bai, nire pasioetako bada, eta gainera txikitatik, 15 edo 16 urte nituenetik hasi nintzen argazkiak egiten, eta betidanik egin ditut. Orduan denbora asko ematen diot horri,
eta gehiago beharko nuke, baina bai, oso gustukoa dut. Eskaerak jasoko zentunez, argazki sesioen eskaerak eta... Bueno, bai, izan ditut, baina inoiz ez naiz izan profesionala, orduan izan naiz beti afizionatua, eta bueno, nire gustoko gauzak egin ditut, eta bai, lagunekin, eta egin ditut gauzak ez nahi. Liburuak idatzen dituzu bai, eta saili batzuk irabazi ez. Bai, bueno, azkeneko boladan ez dut asko idatzi, baina bai, urte batzuk izan ditun gehiago idatzi nuenak. Eta batez ere istorio laburrak eta ipuinak, narrazioak, hori asko gustatu izan zait beti, eta holako bai batzuk egin ditut, eta orain dela 11 urte edo liburu bat argitaratu nuen, ipuin horien bilduma gisako bat. Horiak ere esperientzia aberatsak izango zirenez, liburua idatzi argitaratu. Bai. Kasu honetan izan zen hori esan dizudana, nik hasi nintzen pixka bat lehiaketetara eta aurkezten ipuinak, eta gero sari batzuk nituen, eta bueno, horko hoien proposatu zidaten elkarretik hori argitaratzea, eta bueno, prestatu nun bilduma hori prestatzeak eman zidan beste ikuspegi bat, gero bildumari egin nion halako eranskin moduko bat ere, pixka bat lotuz hor zeuden istorioak eta bat, eta bai, gero argitaratu zen, eta Bidaiak edo, ibilaldiak edo, egin dituzu, nik hortik irakurritez, igual zuzenuko diazue, eta alabala egin lasai, baina 10.000 kilometro ez dituzu egin. 10.000 kilometro. Ez dakit 10.000 kilometro zer izango dan, bidaiak, beti gustatu izan zait bidaiatzea ere, baina beti izan da oporretan, hilabete edo 15 egun, edo... Baina bai egin nuela 2016an bidaia luze bat, Ameriketan barrena. Bai, egin nuen Pernuan hasi eta Ushuaiaraino, hor 10.000 kilometro baino gehiago izango dira noski. Bai, eta horri bil nintzen bakarrik joan da, 6 hilabetez. Bai, eta orain gainera buktegin argitaratu diate horko, ze garai hortan idatzi nuen blog bat, gero mantentzen dut ere blog hori, baina batez ere bidaia horretan idatzi nuen blog batean, idatzi nituen nire istorioak, bidaiako pasadizoak eta gogoetak eta holako gauzak, eta hori argitaratu da orain dela gutxi buktegin, modu digitalean. Unibertsitatea entzuneko gara, unibertsitatea asko gustatzen zen, ni guain nago ikasle bezala, unibertsitatea antropologia egiten ari zara. Eta biema disfrutatzen dena, hori jakineko nuke irakasle bezala, zein da zure helburu nagusia? Nire helburu nagusia? Nik uste dudana dakidala hori transmititzea, eta batez ere jakimina piztea. Nire ustez irakasle gisa, nire helburua izan da jakimina piztea ikasleengan. Hori da niretzako importantena. Dakizuna transmititzea baino gehiago, sortzea jakimin hori eta gehiago ikasi nahi hori. Eta nola agertzen dute ikasleek materia informatika, nola jasotzen dute, zergatik ere nabarituko zu generazio aldaketa bat, gaur egungo gazteak
esan dezakegu informatika eskuan jaio direla, Bai, nik horretan nabaritu dut alde handia. Bueno, egia esan ja, orain dela 4 urte edo klaserik ematen ez dudala, Ah. ja jubilatuta nago. Ze ondoa. Igaz jubilatu nintzen, baina bai, azkeneko urtetan hori nabarmena da, jendeak dakarren, batez ere makinekin aritzeko orduan dakarren eskarmentua eta jakintza hori, orain dela urte batzuk etzan gertatzen, eta hori asko nabaritzen da. Batzutan, guk beti irakasleok esan izan dugu, batzutan kaltetarako ere izaten dela, ze ez duzu lortzen, adibidez programatzeko garaian, ikasleak makina alde batera utzi eta pentsatzea aurrena zer egin nahi duten. Beti joera da, lehenengo gauza ja tekleatzen hastea, eta nik uste askotan programa bat egiteko aurrena pentsatu egin behar da, analizatu egin behar da, zer egin nahi dugun, eta gero jarri makinaren aurrean. Eske bau egun edugu pentsatzen. Hori ez dut esan, Baina, nik esan dut. Bai, hori izango da, bai. Ze musika entzuten duzu? Bueno, musikan inoiz ez naiz izan, ez naiz inoiz jarrita egon. Beti gustatzen zait entzutea, baina ez dakit, entzuten de denetik, eta ez daukatola hemengo musika, gustatzen zait, baina izan naiz nahiko analfabetoa alde horretatik. Bueno, beti daga gaia. Hori da, arrazi duzu. Xabi, baina bukatzen nahi gara, baina gau egun dakagun mundu ainitza eta nahiztu honetak zuk ere kezkak izango dituzu normala den bezala. Zentzuk izan daitezke loak entzun dizuten mamu horiek. Loak endu ezakit egiten didaten, baina oraingoz lo bastante ondo egiten dut. Baina bai, kezka baditut noski. Kezkak, naiz oso originala izango, euskararen etorkizuna kezka da niretzat. Ez dut ikusten momenturik onenean gaudenik. Gero, gure planetaren etorkizuna ere, naturaren oso zalea naiz, eta ikusten ari naiz nola ari gehan ondatzen hori. Baina gero bestaldetik ikusten dut kontraesana ditugula, ze deno bizi nahi dugu ondo, eta bidaiatu nahi dugu, eta hegazkinak hartu nahi ditugu, eta hori dena gure kaltetarako da, neurri batean ere. Orduan, horiek pixka bat. Eta gero kezka personalak ere bai, pixka bat, orain fase berri batean nago, jubilatuta gero, eta hor ere etorkizunak ere ematen du zer pentsatua. Bueno, zeu bai, egingo duzu, ziur nago. Zer egingo dut? Zerbait. Zerbait. Xabi, mila esker eta zerbait. Zorregatik. Bidaliko diego, agur bat gure ikusle. Agur.